Bai, listo. Gaztezuloko perlak erantzuten. Nik uste dut, gaur egun danoko dule basetzea programi bueltatutie, bai pertsona ezagunekaz. Da bestela, mi iluz aurkeztuten, bebai animiko nahitzen. Iotzez, eskerrik asko, Miluze, telebistan, jartzearren. Maite zaituztegu, apasuek! Buf, zen bategaz ez. Gainera esaten dagoie, famatuek orokorrien ez dizela desbirtualize bier, baina nik bai eukiko neuke Ana Goitiaga zite bat, risoterapia bat, beraku dauen dana. Beste negan, zuri zauze ondo. Aber, nik uste dut, Anepe dudebarik gauero bat, porque berantzantza kaseta me camelaria bastante, eta gero Panto edo Janiatxu, Janiatxu, así que Janiatxu, Janiregaz, eskondu eta Panto sentiten dut bai. Egiz esan ez dakot, lan abesti gustokuena edo bakarra temporadaka noe, eta egiz esan gustatzen azteniko kante bat buklien entzun eta desgazta hitzen dut, eta orain azkenaldi honetan nabil bastante flowtu zauzen eta gaur goizien autobusen disfrute dut Let Me Out doberrena. Beitu batez, bat baino gehiago, asko miresten eta nire referentitiez Ibon Fernandez eta Alain Perez gaztea guko esatarizek, ze asko gustatzen daz zelan ulertu eta nondik landuten dauen entretenimendu, irratiko entretenimendu, da gana ni gaztean hasi nahitzen euretatik ikasi nauen, oza, mis padres. Gero, aipatu behar dut bebai, sarietako euskal entretenimenduen, nik uste dut, oinarrizkoenetako bat eta erregie Alex Padilla. Bai, kolabora, zerbidizio baten. Bai, ja no segaz, zaulan beran irabazizetako eguneko bata, por lo menos, neuretzako, edo, ez da, ez, a ber, zerizo esan da, ja, igual, Iker Irebarren egaz beran egunien, komentan hauen graziozue alko zala izen, bai beran euskerazko bidizuek eta bermiotar euskalkiz eta iztegiz hain graziozu esan da, bidizu bat igual ondo geratuko zala. Hostia! Aixo! Eta listo. Hala, a jugar a pala. Eskerrik asko Gaztezulo.